Bueno, Maialen Inarra Arregi, soziolingüistika klusterreko ikerlaria zera eta Ausurbilgo Euskaraldia batzordeko kidea, hasteko eskerrik asko. Gurera hurbiltzeagatik, Noauaren 25. urteurren aitzakian kafe garaia izeneko atala abiarazi dugu eta ezer baino lehen, zertan ari zinen duela 25 urte edo nuntzeun den duela 25 urte? Nire kasun jaio berri. 27 urte beteko ditut aurten, orduan 2 urtetxorekin eta Zubietako eskola txikitan ikasten hasi berri. Garai hartan egia esan, amonan etxiakin oso lotuta, kalean eta oso herrigiru, baina inozentzi horrekin, oraindik 2 urteko inozentzi horrekin. Bueno, 25 urteotan aldaketak handiak izan dira, arlo guztietan. Maila sozialean adibidez, eskuko telefonoak plazako Petrileko berrikitaldia ordezkatu du. Agian ez da hainbesterako izango, igual esageratzen ari gara, zu gaztea zea. Ezakit, zure adinekoen artean harremanak digitalak gailendu dira edo oraindik aurrez aurreko harreman horrek pisu handia du oraindik? Nik uste esango nuke oraindik badula pisua aurrez aurreko horrek. Gure artean gogoratzen ditugunean igual txikitako garai horiek beti parra egiten dugu nola gogoratzen genituen elkarren lagunen arteko etxeko telefono fijoetako zenbakik. Parra egiten dugu gaur egun, gaur egun ez genituzke jakingo hainbeste telefono zenbaki buruz jakite, no? Baina batzuk gelditzen zaizkizu hiltzatuta. Garai hortako telefono zenbaki dakizkizut buruz eta lagun batzunak, eta ez behaien etxeko bakarrik, igual amonan etxeko ere bai, eta danak. Orduan, hoi etorri zait gogora galderakin, gure artean parra asko egiten dugu horrekin, gero orduztikan, etorri zan Messengerra, etorri zian sare sozialak ere, eta telefono mugikorrakin, hasieran igual SMS-ak, gero WhatsAppa, azkenean nik uste erraminta digital horiek lagungarri diala, igual egunerokoan gertu ez dazkazun horiekin ere harremanak egiteko, eta egunerokoekin ere bai, zentzu batean. Baina nik uste hala ere elkartzekoa gehala, eta pandemiak ere behar hori mahai gainean gehiago jarri digula esango nuke. Bueno, kalean bezala, eremu digitalean edo pantailen eremuan Euskaldunontzat paisai linguistikoa askotan arrotza da, ez? Eta Euskararen aldeko apustuari eustea ez da, pentsatzen lan erresa izango, ez? Sare sozialak aipatu ditugu, pantailetan, eremu horretan ez da erresa izango eustea, ez? Euskarari eustea, edo nola ikusten dezuzuk hori? Ez dut gai asko kontrolatzen, hau egia esan, egia da internetak ematen du azkenean sarbidea munduko edozein txokotarako hizkuntzetan nabigatzeko, ez da? Eta orduan erdaren presentzia asko dago, nolabait esateko. Baina, uste dut euskara partetik ere gauza asko indiala eta aurrera pausa handiak eman diala ere arlo hontan. Esan duten bezala ez dut asko kontrolatzen, baina igual egia da ez ditugula hainbeste ezagutzen tresnak, ez dakit, nik askotan lagunen artean komentatuta gailuen konfigurazio asko oraindik igual erdaraz dazkau mantenduta eta kasu askotan dagoeneko euskeraz hori egin daiteke, egon badaude. Orduan, ez dakit ze puntutaraino tresna horien berri asko zabaltzen dugun edo jendearen gana iristen gehan, ezta? Baina uste eta aurrera pausoak ematen ari gala arlo hortan ere euskeran eta oraindik ere emateko egongo dianak noski, baina pixkanaka bagoaz eremu hori ere... Bere ganatzen. Hori da, bere ganatzen. Bueno, pandemia zer eitzingo dugu, ze oso garai alderbesa tokatu zaigu bizitzea eta horrek noski maila personalean, baina lanean eta lagun artean ere
horrek eragina izan du, ez? Ez dakit, zuk eta zure lagun arteak nola eraman dezue pandemia, itxialdiak, musukoa erabilera edo maskara erabilera, pertsona bakar batzuki bakarrik elkartzea. Egia esan, nik uste gogorra izan dela zentzu batean. Gogorra eta gaur egun esango nuke neke pixka bat ere badaukagula. Ja, noiz igarotzen duen fase hau ere, pandemiaren fase hau ere, baina bai, gu azkenean adibidez gure kuadrilan edo gertuko lagun artean 15 bat lagun geha, eta zoritxarrez gertatu zaigu, azkeneko hilabete hauetan igual batzuekin harreman gehiago mantendu dezula, eta igual hainbesteko harremana etzen un horiekin, igual gutxiago elkartu zehala, eta orduan galtzen juntzeala, ez da. Guk hilabete hauetan zehar adibidez, tabernetan elkartzeko zenbat burruka 2 mahai hartzeko, edo inkluso 3, orduan, aforo mugak zidala edo elkartzeko pertsonen mugak zidala, kosta zaigu gure gertuko lagun artea ere batzea. Eta egia esan, gertukoekin zaila izan bali bada, ez zain gertukoekin, igual askotan haustura handiagoak gertatu zaizkigu, bai. Bueno, pandemiaren aitzakian, gutxi asko ikusi dugu, ez? Euskara maiz baztertuta geratu dela arlo ezberdinetan, baina baita ere arlo instituzionalean, ez? Eta uste dut hizkuntzaren ikuspegitik ez dela oso garaio nahi izan, ez? Bueno, zu soziolinguistika klusterrean ari zara, Euskaraldiako partaidea, beraz, euskalgintzaren perspektiba horretatik nola ikusi duzu garabioi? Zure konturatu zara igual batzutan askotan etxi behar izan dugula, pandemiaren balizko urgentzia horrengatik, ez? Erderaz konsumitu behar izan ditugu arki asko eta hola, ez da? Bai, nik uste dut euskalgintzan holako aldarrikapenak egon diala. Mezu batzuk euskaldugunok ez ditugula modu berean jaso, edo kritika hori, edo aldarrikapen hori mahaigaineratu dela. Ez dut uste gaina euskararekin bakarrik gertatu danik. Egia esan nazioarteko beste hizkuntza gutxituen kasun ere gertatu den zerbait izan da. Hizkuntza gutxituek pairatzen dugun egoeraren isla ere izan da. Eta zentzu hortan ere hizkuntza eskubideen behatokiak okerrezpanago, iazko salaketen txostena agertu zuenean nabarmen igo zirala aipatu zuten. Orduan, nik uste kezka hori egondala pandemia garai hontan eta agerian jarri dula. Nolabait, ez daukagula trataera berdina, ez da? Hizkuntzen aldetik. Bueno, Maialen, zu askorentzako Euskaraldiaren koordinatzaile edo askok lotzen zaitugu Euskaraldiarekin, ez? Azkenek, egon dira 2 edizio, horietan buru-belarri aritu zara lanean, eta kanpotik begira, inpresioa dugu Euskaraldia bihurtu dela edo bilakatu dela euskaltzaleen topaleku, ez? Eta baita ere sensibilitate ezberdineko herritarren topaleku, ez? Baita usubilen ere, ez? Orduan, inpresioa daukat hizkuntzaren ikuspegitik haratago, bizikidetzan eta herritarren arteko hartu eman horretan balsamo modukoa izan dela, ze gatozen garaitik. Ez dakitzuk ere inpresio hori gote dezun? Bai, netzako Euskaraldia aitzakia oso polita izan da euskalgintzara hurbiltzeko, egia esan. Nik mugimendu sozialetan parte hartzeko prestasuna beti izan dela uste dut, eta hortan jardun dut, eta euskara ere etengabe buruan neukan zerbait izan, baina egia da, Euskaraldiak eman zidala aukera, gehiago igual usurbilen euskalgintzaren bueltan zegoen jendearen gana hurbiltzeko eta bai herritar eta eragileen hartu eman hori eukitzeko. Orduan, alde hortatik Euskaraldiak netzako hori eskaini du. Eta gaur egun ere, uste dut lagungarri izan dela hori, ez da, sare bat eukitze hori, eta euskararen gaiak landu nahi dituzunean, sortu duzu, taldetxo bat, badakizuna interesa izan dezakeela, eta hor dagona.
egia da justo lehenengo euskaraldian, momentu hortan lanik gabe egon, eta orduan implikazio handiakin sartu nintzen eta prestutasun osoarekin, eta orduan jendeak igual bai identifikatu zidan gehiago hortan. Eta bigarrengo hontan ere, igual maila baxuagoan parte hartu dut, baina uste taldera ere jende berria batu dela, eta izan deula ere hartu eman bat denon artean. Pandemiaren kontuarekin agian ez dira hasieran jarri genituen helburu horietara iritsi, baina uste dut emaitza batzuk ere lortu ditugula, orduan gustora eman duenarekin eta bereziki nik uste sortutako harremanengatik eta dinamikagatik. Oso ondo. Bueno, soziolinguistika klusterrean hizkuntza erabileraren neurketak egiten dituzue besteak beste, ezta? Bai kalean, unibertsitatean, kirolean, eta arlo ezberdinetako hizkuntza erabilerak aztertzen dituzu, ez? Eta, horren harira, ezakit, Euskal Herrian zein dan urteotan eman den bilakaera, eta bilakaera hori kontuan hartuz, zein dan gaur egungo radiografia kezkatzeko modukoa da, ala baiko horretzateko arrazoiak alditugu. Euskalgintzan igual azkeneko urtetan asko aipatu da euskara bidegurutze batean edo ote dagoen. Hor, ustez Kike Amonarrizi edo irakurri nion, nola eskolak euskaldundu duen belaunaldi berri horri ez badizkiogu erabilerarako espazioak eskaintzen, haien seme-alabek ez diotela ikusiko zentzua euskara ikasteari berari ere. Eta horrek ez dute gaitun jartzen hizkuntzaren biziberritze prozesu horri kolokan ez aldun jartzen, ezta. Orduan, datuek ere pixkat hori erakusten digute, ezta. Azkeneko 25 urtetako bilakaera hartzen baldin badeu adibidez, ezagutza datuak gora egin dute, euskarak geroz eta jende gehiago ezagutzen du, badu gaitasun hori, baina igual erabilera ez da neurri berean hasi, ezta? Hor badago oraindik koska handi bat. Orduan, nik uste erabileran fokatu behar degula eta erabilera sustatzeko ekimenak jarri behar ditugula martxan, eta injustu paradigma berri batean aurkitzen gehala, horrek aldaketa handi bat eskatzen digu igual euskalgintzari, ezta? Hiztun berri horiek, eskolak euskaldundu dituen hiztun berri horientzat guztientzat, horiek behar dituzten beharrei bideratutako ekimenak sustatu behar ditugu, erabileran jauzi bat izateko. Bueno, horri lotuta dago datorren galdera, ez? Iaz, gazteak euskararen eskenatokian erabileren auzia edo txostena plazaratu zenuten soziolinguistika klusterrekoek. Gazteek ez dute erraza euskarara gerturatzea. Ondorio hori edo ataziteken txosten hori irakurrita gero, ez? Ez dakit hori usurbiler ere gertatzen den, ze pixkat kanpotik begira bai deigarria dela, ez, esaldi hori, ez, gaztek ez dutela erraza euskarara hurbiltzea edo gerturatzea. Eta horri lotuta dago galdera, ez, zeintzuk dira zuek detektatuta dituzuen zailtasun horiek, ez, gaztek topatzen dituzten zailtasunak? Egia da justo usurbilgo berri jakineko bagenu, komeniko litzakela usurbilgo azterketa bat egitea ere, ezta? Ez gera egon usurbilgo gazteekin eta ezin esan beraiek pentsatzen dutena edo hor dauden gakoak, ezta? Baina, aipatu dezun ikerketa hortan, bereziki Olatz Altuna eta Jon Emiren Hernandez eta beste batzuren artean aritu dira ikerketa egiten, eta hain justu beraiek identifikatu dituzte gazteak euskara lotzen dutela asko eskola eta familiarekin, ezta? Bi sozializazio gune garrantzitsuak beraientzat horiek dirala. Eta beraz, gazte identitatea osatze hortan ere, seguraski horiez gain, beste esparru importante bat bada eskolatik kanpo egiten den hori, adinkideekin egiten dituzten harreman horiek, eta hortan gabeziak daude euskararen erabilerari dagokionez.
Orduan, hauek aipatzen zuten ideietako bazan, gazte kulturak eta euskarak bat egiteko behar bat dagoela, ezta? Tartean dago lehen aipatutako eremu digitala ere, adibidez, gazteak asko konsumitzen dutenak edo erabiltzen dutenak. Orduan nik uste horiek direla gakoetako batzuk. Egia da ere gero, nahi gustatuko litzaiake azpimarratzea, hizkuntzaren biziberritze prozesurako edo ohikoa da, logikoa da gazteei erreparatzea, azkenean etorkizuneko belaunaldiak hizkuntza bermatzea lortu behar dugulako, baina kontuan eduki behar dugu baita ere, demografikoki helduak dira da biztanle kopuru altuena dutenak, ezta? Heldu gehiago gaudela. Eta beraz, erabilera datuetan ere, kale erabilera datuetan ere ikusten dugu, hala ere, adintaldeen arabera ikusita, haurrak eta gazteak direla euskara gehien erabiltzen dutenak kalean ere. Orduan, hori ere balantzan jarri behar da, ezta? Askotan, gazteek ere badituzte helduen joerak imitatzeko, helduak imitatzeko joera, eta azken batean gola ikasten dugu, imitazioz. Eta orduan uste dut, helduok ere badugula hor, zer egina, belaunaldi berriek ere aldaketa hori edo jauzi hori egin dezaten, ez da? Lupa beti gazteen jartzen dugu, baina ez dute behar gorago apuntatu behar. Hori da. Euskaraldiak ere nik uste tein batean hori jarri zula mahai gainean. Pixka bat izen emateko adintarteak eta 16 urtetik gorako muga hori jarri zunean, baina justu hori aldarrikatu nahi izan, ez da? Garrantzitsua da helduok, eredugaren helduok hizkuntza ohiturak aldatzea, gazteek ere ikuste zaten eremu hortan erabiltzen dela, ez da? Bueno, ikerketa horretan bada deigarria egin zaigun beste kontu bat, ez? Euskalgintza urrun ikusten dute gazteek. Ez dira bertako kide sentitzen, euskalgintzak dio era beran ez duela gazteengana hurbiltzen asmatu edo, ez? Eta bitxia da, zekuk noguan ere irakurketa antzeko egiten dugu, ez? Ez dugula gazteengana hurbiltzen asmatu, ez? Eta zu gaztea zaren, ez? Zuri galdera egin behar dizugu. Zer utzi zaizu, sentipen bera dute gaztek, igual betianik ezagutu duten noaua hor, eta orduan ez dute, igual helduagok duten lotura afektibo hori noarekin. Izan daiteke hori. Izan daiteke. Nik txikitatik irakurri izan dugu noaua etxian, eta ni mintzat asko estimatzen dut noauaren, aldizkariaren lana bera ere, orduan alde hortatik ere zorionak, 25. urte hurrenean ere. Baina, nik uste dut gogoeta hau partekatua dela, entzun izan dut behintzat beste hainbat herritako euskara elkarteentatik ere, ezta? Orokorra da, azkenean, ez? Bai, zentzu batean bai. Eta okerrezpanago gaina topagunearen baitan, badago gogoeta bat ere, ez ote dan herrietan euskaltzaleen mugimendua antolatzeko mugimendua izan da, antolatzeko modua izan da igual euskara elkarteena, baina ez ote den gaur egun gazteen beharroiei erantzuteko moduko antolaketa modua. Bazkidetzaren gaiak, ez ditu igual gazteok hain barneratuta, ez da? Igual beste modu batera saiatu gara antolatzen, gazte mugimenduak ere beste antolaketa era batzu ditu, eta igual antolamendu gogoeta hori egin beharko litzateke elkarteen baitan ere, gazteak ere sareetara edo gertuko harremanetara ekartzeko, ez da? Ez dakit, egia esan hori ere gazteekin landu beharreko zerbait dela iruditzen zait, orduan... Igual gazteengan hurbildu beharko nuke eta galdetu beraiei, ez? Hori da, uste dut alegin hori egiten komeni da, elkartu eta aztertzea. Norabide biko norabidea dalako, ez? Hori da. Bueno, amaitzeko, eta honi lotuta dago ere, ez? Soziolinguistika klusterra euskara biziberritzeko ikergune badela esango genuke, beraz, eragile garrantzitsu bat euskararen normalizazio prozesuan, eta noaua kultur elkartearen helburuetako bat ere euskararen normalizazio prozesu horretan bidelagune izatea da, ez? Hain zuzen ere, hortarako sortu zen, ez? Eta edabide gehisa, paperean, aldizkariekin eta sarean gaude, eta elkarte bezala kulturarloan eta isialdian, ez?
Bistan da, 25 urte eta gero lan asko dagoela egiteko aurretik, ez? Dena den, eta ja irakurle zaren aldetik, iritzi eskatzera gatoz, ez? Orduan, zure uste apalean, noauak zer du faltan eta zer du soberan. Hau galdera potoloa. Bueno, Erresa da egiten, erantzuten, a ber. Besteak ere etzia makala baino, hau bereziki, bai, aztertu beharko litzake eta pentsatu beharko litzateke, ez da. Ez dakit, bururatzen zait, gazteekin badabil noa, aisialdian edo esan dezagun, edabidea ere hortxe dago, kultura arloan ere lan handia egiten da. Ez dakit, bururatzen zait, lehen enfokatutako helduen multzo hori kontuan hartuta, agian ikusi beharko litzake hau zulego beharra baden, egia esan ez dut ezagutzen oso ondo, baina hor egon litekeela gurasoen esparru bat, non badauden beste herrietako esperientziak ere egon daitezkeen, ez dakit, askotan gurasoek ere aurrekin euskara erabiltzeko espazioak sortzeko edo pixka bat gurasoen paper hori identifika dezaten konturatzeko, ez da? Bueno, ez dakit, hori izan daiteke agian bat, eta bestea bururatzen zitzaidana da, eta gazteekin lotuta edo kontu hortan, igual, eremu digitalean ere, noauak beak ere sarean bazaudete, baina ez dakit, agian modu ludikoagoan edo egin dezakegun zerbait, egin daitekeen zerbait, gazte horiei begira, ez da? Gaur egun gazteak egia esan daude Instagramen, daude TikToken, daude mundu hortan, eta igual noauen sareak ere han zertxo gehiago garatu beharko gana. Entretenimenduaren arloa. Hori da, adibidez. Bueno, bi horiek okurritu zaizkit, baina igual merezi dute modu pausatuagoan pentsatzea eta ez dira gutxi bi proposamen botatzea. Maialen, eskerrik asko hurbiltzeagatik eta ondo segi. Plazer bat, berdin.